Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Maider Uharte gurekin dugu, elako arduraduna dena osasun bidean, eta azken hilabetetako egoera latza ikusirik, berriz ere atera behar izan dira, haien eskaerak egitera. Gaurko honetan, entzungo ditugu zeintzuk diren eskaera horiek eta ze egoeretan dagoen gaur egungo Nafarroako osasun bidea. Kaixo Maider, zer moduz? Kaixo egun Amaia. Bueno, konta iguzu, zein da osasun bideko gaur egungo egoera? Bueno, orain hilabete honetan urtarrilean egin ditugun mobilizazioekin gure aldarria izan da batez ere langileen lan baldintza duinak eta kalitatezko osasun publikoa eskatzen genuen, bai. Osasun bideako gaur egungo egoera esan beharra dago ez dela, egoera honek agerian utzi duela aurretik Nafarroako osasun sistemak zituen egiturazko gabezia, bai. Horregatik, gehiengo sindikalak, bai, LAB, SATXE, SAE, UGT, AFABNA, ELA eta komisiones batu gara, hainbat aldarrikapenekin eta egoera honi aurre egiteko edo erantzun bat bilatuz, ez? Esan bezala, hori, ez da COVID-ak edo pandemia garai honetan izaten ari garen egoera, baizik eta aurretik ere pairatzen genuen egoera, bai. Honek egin duena izan da, agerian utzi du aurreko egoera, bai. Eta gutxi gora bera, mugimendu hauek edo ez adostasun hauek noiz abiatu ziren? Sindikatuen artean, ja urria azaroan elkartu ginen eta adostu genuen, karo, 7 sindikatu gaude hor, zerbait historikoa dena, bai, azken finean oso ezberdina gara eta bat egin dugu aldarrikapen edo egoera honi aurre egiteko. Orduan azaroan egin genituen 3 prentsaurreko, bat parlamentu parean, beste bat osasun lehenengo mailako arreta zentroetan eta beste bat ospitalean. Eta gero urtarrilean 2 elkarretaratze egin ditugu, bat 15ean eta bestea 22an, bai. Imaginatzen dut ez dela erreixa izango beti ere, sindikatu guztien artean ados jartzea, ez? Eta azken urteetan gainera ez da maiz ikusten denak elkartu eta halako egoera bat pairatzea. Horren atzean ere imaginatzen dut positiboa baino negatiboa egongo dela, ez? Hau da, osasun bidearen egoera ez dela bat ere ona. Hori da, azken finean, lehen esan duana, zerbait historikoa da, bai, ez ginen 7 sindikatu gaude, sindikatu medikoa kanpo gelditu da, eta azken finean, zuk esandakoa, zerbait negatiboa da, ez? Denak elkartu gara, baina zerbait negatiboa delako, eta orduan, denon artean ikusi dugu honi aurre egiteko modua hau zela, ez? Eta negoziazio horiek errexak izan diren, nola moldatu zarete? Hainbat bilera egin ditugu, eta azken finean, eske ez da gaur egungo egoerari aurre egiteko deialdi bat izan, ez? Azken finean, atzetik datorren edo aurretik datozen gatazkak edo egoera latza hauek agerian utzi ditu pandemiak. Orduan, gure aldarrikapenak ere argiak dira eta nik uste dut pandemia garai honekin azken finean areagotu egin dira, bai, gure aldarrikapenak izan dira plantilla egonkortzea, lan eskaintza publiko masiboak eginez, kalitatezko kontratazioak, profesionala fidelizatzen dituzten kontratu duinekin, segurtasun eta babes neurri eraginkorrak, egia da. Orain eskatzen duguna ere da, segurtasun hauek edo protokoloak COVID-ari aurre egiteko, baina aurretik ere, azken finean, osasun arloan gaude. Beraz, prebentzioa beti landu behar da hemen. Aipatzen zenuen kontratazioen gaia, ez? Eta azalduko iguzu pixkat, medikuntza osasun bide pixkat urrutiago gelditzen zaigun ontzat zegoera pairatzen duten gaur egungo bertako langile kontratazioari dagokionez. Bai, hori da. Gure aldarrikapenetako bat plantillak handitzea da.
Hau da, kontratazio gehiago egin behar dira eta ez bakarrik COVID-19 ondorio sortutako beharrei erantzuteko, egiturako beharrei erantzuteko baizik, eta horretarako egungo plantia gutxiegikoa da, bai. Horretarako eta ikusita osasunbideako langileen erdia baino gehiago, aldi baterako kontratuak dituztela, eskatzen duguna da behin-behineko langileak finkatzea. Nola? Lan eskaintza publiko masiboak eginez. Bai, hori da irtenbidea aldi baterako kontratuak gutxitzeko eta plantilla egonkortzeko modu bakarra. Kasu honetan, osasunbidean ere oposaketen antzeko metodoak erabiltzen dira kontratazioak finkatzeko? Bai, baino gehiengoa hori gaur egun erdia baino gehiago aldi baterako kontratuak barkatu, ez. Hori, bai, langileen erdia baino gehiago aldi baterako kontratuak dituztela. Osea, hemen eta gure aldarrikapena da azkenean kontratu hauek, osea, 11.000 langiletik ia 5.000 edo gehiago aldi baterako kontratuak izatea, azken finean, honek egiten duena da langile hauek prekarizatzea, bai, azken finean, egon behar dute, haien turnizitatea itxoiten, oporraldiak noiz hartu itxoiten, orduan horrek ere ez du langileen artean egonkortasun bat bermatzen. Bai, eta nik uste dut hau, naiz eta lan eskaintza publikoak egin, gehiago behar dira, oza, ope masiboak behar dira, bai, lan baldintza hauek egonkortzeko eta lan baldintza duinak eskaintzeko. Aipatzen zenuen bestalde segurtasun neurriarena, ez? COVID-aren ondotik eta batez ere osasunbidea bezalako espazio batean, ezinbestekoa da segurtasun neurriak bermatzea eta ongi bermatzea. Uste duzue hori ongi egin dela edo bete direla behar ziren protokolo guztiak edo hutsune asko ikusi dituzue? Bueno, hasieran ez dira bermatu eta orain ere, bueno, protokoloak ez dira adostu. Orduan ikuste dut denbora aurrera joan denean, protokoloak egin dituztela, baino adostu gabe, gurekin adostu gabe eta ez inorrekin adostu gabe. Orduan, bueno, egia da, elatik hainbat demanda jarri ditugula segurtasun neurriak bermatzen ez zirelako, eta oraindik ere, kexak ditugu, bai, langileen kexak, segurtasun neurri hauek bermatzen ez direlako. Nafarroako gobernuarekin elkartzeko eta hitz egiteko aukera eduki duzu? Galdera ona. Nafar gobernuarekin pandemia hasi zenetik, martxotik ekainean elkartu ginen, eta ez dugu berririk izan, bai? Bihar egia da, bueno, elkartuko garela mahai sektorialean, eta gure aldarrikapenak badirudi mahai gainean daudela, orduan, hau berri ona izan da, bai, sindikatuen artean, bueno, azken finean, badirudi gure aldarrikapenak edo mahai gainean jarriko direlako, eta adostu ahal izango ditugu, edo behintzat negoziatu ahal izango ditugu. Hori da gure aldarrikapenetako bat ere, bai, uste dugu egoera honetan funtsezkoa zela negoziaketa bat egitea, gu azken finean langileen kexak, kezkak eta zalantzak jasotzen ditugulako, eta uste dut hau hartu emaneko lan bat izan beharko lukela, eta ez da horrela izaten ari, bai. Orduan, bueno, bihar osasunbideako zuzendaritzarekin zer adosten dugun, baina Nafar gobernuarekin oraindik ez dugu hitzordurik ez ezer. Bueno, ea hitzordu horiek ere poliki-poliki finkatzen joaten diren, garrantzitsua baita Nafarroako osasunbidea ongi eta batez ere bere langileak gustora egotea, ez baitute lan erresa. Eta bukatze aldera egoera hobetzen ez bada, espero dezagun baiez, baina pixka bat ikusita ez, zein den panorama, mobilizazio berriak ere deituko dituzuela izter? Hala aurre ikusten duzue? Bueno, azken finean gu aldarrikatzen ari garena da lan baldintza duinak eta kalitatezko osasun publiko bat.
eta hau bermatzen ez bada, honek aldatzen ez badu, eta gure aldarrikapenei irtenbide ematen ez bazaie, elatik behintzat, pres gaude mobilizazioetara edo, daukagun ditugun bide guztiak erabiltzeko lan baldintza duin batzuk lortu alizateko. Maider, eta agurtzeko azken galdera bat, handitzetan nire buruari galdetu dio dana, eta agian gure entzuleren batek ere bai edukiko du zalantza hori. Goazkenean ere bagara ez, osasunbideko erabiltzaile moduren badago, ez dakit kexa bidez, edo alako bideak hartuta zuei laguntzeko, edo alako erakusteko ez, gure aldetik ere bai nola baiteko konpromezua. Hori da, nik uste dut sistema publiko batengatik borrokatu behar dugula, pandemia garai honek pribatuari indarra handia eman dio, eta uste dut landu behar dugula eta lan egin behar dugula kalitatezko sistema publiko baten alde, eta nik uste dut denok izango dugula, edo bai pandemia garaian edo aurretik, batez ere lehenengo arretan ikusi da hor bai profesional falta, bai atentzioarekiko ere, beherakada izugarria, eta langileek nik uste dut eskatuko niekena izango zen kexa jartzea, bai, azken finean, ez da bakarri sindikatuok edo ordezkariak mobilizatu beharreko gure borroka, ez da bakarrik langileon borroka, baizik eta denon borroka. Orduan ikuste dut kexa funtsezkoa direla, zuzendaritzatik ikusteko herritarrek ere sistema publiko, kalitatezko sistema publiko bat nahi duela, eta mobilizazioetan ere parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Plazerra izan da, Maider, zurekin mintzatzea, eta espero dezagun hurrengoan berri honekin, baina berriz ere elkar ikustea. Hori da, Amaia. Mila esker, agur. Agur.